Kaixoenei, azken egunetan paunbarianen euskaraketarekin ibili naiz, ja maitzen nago, oraindik ez dago guztiz ziur bukatuta. Akatsak gelditzen badia, akats gutxi gelditzen dira, eta, nire blogean utzi dut, bertsio bat jolasteko, nahi duenak probatu, balin baukazu jokua, baino bakarrik ordenagailutan jolastu daiteke hori. Bukatzen dutenean, ordenagailutan eta mugikorretan ofizialki egongo da sartu da jokua, sartu da euskarazko bertsioa, eta hori, orain erakutsiko izuet pixka bat, nolean jokoa, igual norbaitek ez badu ezagutzen. Jokoa ez da oso berria, baina, gerta egiteke ez ezagutzen eri, tipo honetako jokoak asko usten zaizkit, ordan, igual logika gehiago du. Pixka bat kontatzeko, xeake munduan oinarritu dago, bale, xeake mugimenduekin funtzionatzen du asuntoak, txandakako joku bada, bale, txandakako borrokak daude, eta gure pertsonaia mugituko da, xeake piezen modura, bale? Holako zerbait. Eta, monstruoak hil beharko ditu, eta klasikoa. Orain ikusiko ez da. Hemen daukazu jokua. Volumena jetxingoet ondo grabatze aldera. Vale. Eta partida berria. Hemen daude hemen daude pertsonaia ezberdinak, vale? Paunbariana, zaldun templarioa, xoguna, nomada, kapiserker, aian jarri horko nuke, mistikoa, eta bar. Vale, hoiek dira personajeak. Pertsonaia bakoitzak ikusten dezu hemen ze mugimendu ditun edo, ze karta ditun, ez? Shogunak shogia jolasten du. Shogi ditzen da uste, ez? Eta graude kateak. Ni oraindik txarra naiz, esan. Orduan, ez daukat guzti deskurritua, baina ulertze detenagatik kateak 10 arte daude. Ez dakit katea ditukoan azkenean edo dituko dan maila. Baina, hauek dira zailtasunak, bale? Osea, behin gainditze duzunean iruzia gaude, behin gainditze dituzunean irurak, pertsonaia batekin igo ezakezu katea. Niri igo zituzten. Orduan, txar naizelako. Arazo ondiena, de hecho, itzulpenarekin hori da, nola, txar naizen ezin ditut pantalla guztiak ikusi, edo ezakit pantalla guztiak ikusten nagoen. Hori da, arazo ondiena. Hasiko naiz. Orduan, hemen daude goblina itzuloak, golem gotorlekoa, eta santutegi loia. Ba? Goblina itzuloak jolastukoet, ez dut beti gainditzen, ez dut beti amaitzen, baina, ikusteko. Vale. Orduan, hemen dauzkagu bihotzak, vale? Hauek dira, hor jartzen du iskinean ikusten balen bazue, hobe bihotza, hobe hauek gabe ez geratzea. Orduan, hauek dira aurkariak daudenak. Kapiartza, kapiartz kirazduna, eta itxen. Hor zerbait gaizkeago. Batzutan gertatzen dira. Horrelako gauzak. Hor. Vale. Orduan.
daude hauek, bale? Elementu hauek daude, koska hauek daude, bale? Baita ere. Ikusten duzu, hemen daudela iskina bakoitzan bat. Honek esan nahi du, hemen amaitzen balin badezu txanda hemen amaitzen balin badezu, min puntu bat ingo izutela. Hemen 3, hemen 2, eta bar. Ordan, saiatu behar da, aldan enean, minik egingo ez dizuten leku batean bukatzen. Posible hori, beti ez. Ordan, bueno. Eta, bueno, hemen ikusten duzu ez, markatzen balin badazue karta bat, erakuste dizue, nora mugitu zaitezken karta horrekin. Eta hemen, markatzen balin badazue etxei bat, esango dizue, ze noraino, ez? Ze lekutan egin dezaken mina etxei honek. Vale. Honea jo honez. Adibidez. Eta honekin atera. Hor jartzen du, adibidez baita ere, paunbariena. Ematen du pixkat kontestua edo. Girotzen du pixkat, eta esaten du gero, koroatu azken hilarara mugitzen, koroatu azken hilarara mugitzen zaren aldiro, edo 3 peoi dituzunean eskuan. Eskua hau da, oain bat bakarriakat, baino igo naiteke azken hilarara. Orduan, igoko naiz azken hilarara, orain nago bereziki erakusten, Eta hori. Orain min puntu bat egingo liak, hor geldituko balitz. Baina, garaitu indet. Bale, orain dauzkat 12 urre pieza, bale? Hau da, daukan kartapiloa, hemen ikusten da bakoitzak zer daukan, honek esan nahi du ezkutua. Bueno, hor jartzen du. Ezkutua, min puntu bat hartzen du txenda honetan. Osake, ezkutu bakoitzagatik min puntu bat, bale? Honek esan nahi du impactu diagonala. Mugitu ondoren diagonalean dauden laukiei erasotzen die. Bastante ona. Eta hau, impactu kardinala mugitu ondoren aldameneko lauki horizontalei eta vertikalei erasotzen die. Hauekin jokatzen nahiko klabea da jakiteko nola mugitu, ez? Pixka bat. Ordan, 5. Digo, 12. Vale. 5. Hori zan, buruan neukana hori zan. Hori hartzea, bale? Orduan, bihotzarekin, bihotzat gehiago. Eta hoain, ez dakina eten zaldia edo peoia. Peoiak eukitzea, ona da, koroatu dezakezulako, eta gainera, biek daukate impactu kardinala, ez da aldatzen hori. Eta gero dago sorginkeria. Sorginkeria da, ekintza bat lortu eta karta bat hartzen duzu. Vale? Igual zaldia nahi dut. Nahi egia esan zaldia hartza gustatzen zait. Ez dakit dan, ez naiz ere ez mega estratega, orduan ez dakit dan egokiena, baina, gustatzen zait zaldia hartza. Vale. Honek ez... Neri irutzen zait obrena dela hau egit. Ai ez duzun txitu. Bueno, baino balio dit. Honekin min bat hartukoet, baino ezkutu daukan, ez? Ez dit, importa. Vale. Pues honen bilanoa.
Hauts. Vale. Uste du lertu dutela zertatuan. Jartzen zuen lehengo erasoa saiesten zula. Pentsatzet hori izango dela gertatuan. Eta hemen jarri, honek ere ies indu eta jartzen du hemen. Posible bada txenda bakoitzeko lehen erasoa saiesten du. Así que hori izan da. Gertatuana. Vale. Baino, hemen daukat. Vale. A ver. Nei interesatzen zait bihotzak hartzea, bazpa, eta listo. Igual alfila hartzea begazan, bueno. Vale, hemen sartzen da dinamika interesgarri bat. Da immunea. Bi immune mota haude. Immunea eroi alboko edozein lauki vertikal edo horizontaletan dagoen bitartean. Osea, hau euki behar zu urruti. Eta hau, ez hiru immune mota haude, de hecho. Okerrez banau. Bueno, nire itxi naizen puntura arte. Hau da, immunea eroi alboko edozein lauki vertikal edo horizontaletan dagoen bitartean. Baina ez zer esaten diagonales. Osea, egon zaitezke hemen, adibidez. Eta hau da, beste etxeiak bizirik dauen bitartean immunea. Osea, hau, honekin ez da saiatu beste guztiak hilarte. Vale? Adibidez, hemen jarrita, honekin, bizkorra da ere, vale, ados. Kontuan hartu behar dian mierda horiek, porque gero, ni bezalakoak zate. Posible bada, txanda bakoitzeko lehen eraso, saiesten du, hau lehen eragartatu zait, bueno, pues hori ez. Vale. Baina hemen gertatzen da, egiten du erasoren norabidean mugitzen da. Klaro, hemen dago beste bat. Orduan ezin du, eta orduan bailkoa da. Komplikau. Egia esan, ez dakit nora jo naiteken hemen. Pues, egingo etena da, pizkat tontoa, baina ez etenez ikusten aukera errealik, pues egingo eta koratu ingo eta. Kao, hemen, pues ja, hau erasotu zaket. Immunea lauki vertikal edo horizontaletan dagoen bitartean, baina diagonalkin nago, así que. Eta ezkutua hartukoet bazpa. Joder, bizkorra, tío. Bizkorra guztiak jaten nahi naiz. Vale. A ver. Honea jungo naiz, ez detelako ikusten aukerarik hau hiltzeko, orduan, honea jungo naiz, eta hemen ezkutu hartukoet, ez dit mini jasoko, así que perfecto. Oain interesatzen zait, diagonalki egotea, alko balitz betik, peoi hartzeko, baino ezin dut, orduan, bueno, pues, zaldiakin gora igoko naiz. Eta orain, hori. Vale. Listo, oren bai. Jo, kostatu zait. Kostatu zait, xente. A ber, hemen zer hartukoet. Alfil bat igual interesatzen zait. Naiz eta bihotzak behar ditudan, alfil bat igual interesatzen zait, gainera
Ez den gogoratzen hori zekrestatzeko, hau izango da. Impactu diagonala, así que, a ver ze egin dezakean honekin. Itzulpen honen arazo handina da konprobatzerako orduan. Zen, nire atentzioa zentratzen da asko hemen. Bale? Logikoki. Orduan, hau, nahiko, osea, testuen lekua, nahiko egintzaten baten dut, porque, osea, gutxi gora era, bakoitzak zeiten duen, egia da, bizkorraren kontua eskapatzen zaidala, bueno, más o menos, eta hori, eta orduan ez dut irakurtzen. Eta nola ez duten irakurtzen, pues, claro, zuzenketak egitea komplikatzen da. Honea igoko naiz, porque ematen du, ez dagola minik, orduan. Taka, bizkorra zan, baina nezintu ni ez egin zen, ja, bukatzen zen. Orduan, pixka bat horrekin ibili behar da baitare. Ni igual, askotan naiz konturatu, baten bat bizkorra zela, porque nola botatzen nun, paretaren kontra, pues, vale. Igual, hau, de hecho. Vale. Vale. Hemen bihotz bat interesatzen zait. Eta dorre batek igual ematen dit mugimendu interesgarriren bat. Vale. Neri okurritzen zaidana da dorreekin honea jutea eta gero hau erasotzea. Ez? Oain hau, eta oain honekin hau. Eta horrela, minere jaso dut, Minere jaso dut. Ba, bueno, egia da, kalte esente indio dala. A ver, inmunea, eroi alboko laukitan ez dagoen bitartean, baino badago. Baino ezin du horrela erasotu, así que berdin du. Honea noa. Eta honekin horrea, vale. Osa, banekin ez ziola eragingo, baino koroatze bidean jarren nahi nun. Vale. Karo, horrek ez du eragiten. Vale. Eta bain, hemendik, ateratzea dakan, bai ateratzea dukat horrea. Minik ez hartzeko. Eta hori. Ja laizter hilingo naiz, abisatzen dut. A ver, probablena izango litzateke ja laizter hiltzea. Igual ez naiz hiltzen. Baina, probablea hori da. Txungo da asuntoa ba. Txungo da asuntoa. Okurritzen zait, min gutxi egin aldiaten leku batera jutea. Vale, orduan. Immune eroia alboko laukitan ez dagoen bitartean. Okurritzen zaitena da. Honekin jistea, eta honekin hiltzea. Eta bain hau gelditzen zait.
Eta bain ibiliko zait, ez, jazta, honekin. Ez dago iezbiderik. Bale, urrengo soleirua seigarna zazpitik. Bale, horrek zesan nahi du. Bueno, pues zazpigarrena dala pasatueten altuena, orduan baia gertu nahola. Vale. Eske holakoak ditut batzutan. Eta, claro, pues kalte asko jasoet. Ai, ez dakit eta zein nahi zen, tio. Bale, hori zan. Baino ez gaizke. Ez, bueno, hemendik edo ateratzen ez ja, edo... Bastante klabea hau. Eta honekin pasako nuke, vale, bai. Bihotza, eski, derrigor behar dut. Eta gero, pues, ez dakit alfil bat, igual. Ikustezu, testo gutxi irakurtzen dutela. Espero de tondo egotea, akats bat ikusiet, baina akats horik enduta, espero de tondo egotea, porque iniz, 5.000 aldiz irakurtzen jokua itzultzeko tresna bat dago, eta hor irakurriet askotan testua. Bueno. Hilein zara, jazta. Ez dira berrizaz, ital, menura irten. Eta hau izan da jokua. Ez dut nahi gehiagin luzatu, pues porque nire asmoa jokua ikuste eta listo. Hau da, jokua. Claro, zailtasun gehiago dazka, dauka, bueno, pues jolastu zakeztuela gehiago. Hemen amaitu da, pues nitxar naizelako, baina zuek hauian pues, denbora gehiago zaudete, eta hauian partia interesgarriagoak diazuentzako, eta igual izaten duzu hau oso txarra izan da. Bueno, posible da. Baina, bueno, nahi nizuen erakutsi, pixka bat, jokua, eukitzeko ideia bat, zer dan, hori ez? Jokuaren inguruan, ez? Eta hori, ea gustatu zaizuen, espero baietz, eta hori, urrengo bideora arte.